museo bizi bat da, bizirik dago, eta gaur egun edozein momentuan etortzen alda jendea bere artoakin, bere zerealakin, guk irina egiteko, ehotzera ekartzen dute, eta orduan zerbitzu hori ematen da denbora guztian, bai Zubietako herritarrentzat eta bai inguruko herrientzat, edozein persona etorri daiteke bere artoarekin eta ehotzera ekarri. Errota oso integratua dago, berez, hain zarra da, 1785ean eraiki zen, eta orduan baduen teknologia hori, naturarekin oso harreman estuakin dago, bai alde batetik materialak, hemen dauden materialak egurra, harria eta horrelako gauzekin egina dagoelako, eta beste aldetik gure energia iturria ura delako. Eta orduan beti uraren menpe gaude, uraren beharra dugu, eta hemen pasatzen den errekarekin ere zerikusi handia du. Gure asmoa da bisita izatea oso bizia eta oso zuzena, eta orduan jendeak badauka gauzak ukitzea, usaintzea eta entzutea, eta orduan ez da bakarrik kristal baten atzean dauden gauzak, baizik ukitu daitezken gauzak, eta teksturak eta koloreak eta hori dena nabaritzen da zuzenean. Jendea errotara sartzen denean nabaritzen du hori gauza berezia daudela, alde batetik soinu bereziak, uraren soinua edo harriaren soinua, eta aldi berean usain berezi bat dago, eta hori bakarrik hemen ikusi daiteke. Nik uste dut, bisitari bakoitzak esperientzia desberdin bat eramaten duela. Bakoitza baduela gauza bate deitzen dio atentzioa, nola badiren gauza asko, ez bakarrik errota, bai museoa eta gauza asko, eta baita ere inauteriari buruz hitz egiten duguna eta hola. Orduan, bakoitzak hartzen du esperientzia desberdin bat, baina batez ere izan daiteke hori, gure lehenagokoek edo zuten bizimoduaren errespetoa edo ikastea nola egiten ziren gauzak eta eskuakin nola lan egiten zen, material zarrak, egurra, harria eta horrelako gauzak, eta joareak, gauza asko daude hemen, ikusten dela hori nola bizitzen zen, eta oraindik Zubietan mantentzen diren ohitura asko, gauza horiek errespetuz eta kulturalki aberasgarri direlako. Igual, hirian bizi den jendeak ez ditu ezagutzen, gauza horiek ez ditu egunero ikusten, eta hemen oraindik esperientzia hori bizitzen alda. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.